Bai, soloa teko bere prozesua. Bai. Ze soloa neguen, ba, soloa ez teko zu soloan biharrik. Txutxerin batzuk espadeko zuzera. Bai. Bai, gero ja, oin sason eta askero, hasten da benetako beharra. Ja, oin orduko, ze Martien ja, kentzean zean frantzesak. Da frantzesak kentzean zanean, labretan hasi bihazten doztabe. Frantzesa zelan kentzen zen duen? Erpatxu, jo, zerregaz. Zerregaz, bai. Egitia esatenik. Egitia esapuntetxue, da, klar, ugeri eda frantzesa. Bai. Ze eukitituzu lau bosterro, da, bensegi dituzun duen zestokadea bedarra. Bai. Da, frantzesak zertzen zanean, kendu ez, itilekaz labrau. Urrutu, esaten gontzen. Bai. Urrutua. Da, klaro, ahiten zan... Eta hori zea zeiten zen duen? Itilekaz. Eta itilek zer dire? Itilek, karramarroa besatotzi batzuk, bestatzuk bai. Itilek. Bai, zera, holan burri. Holan burri nahi biri bai, kurbo batzuk. Bai, da, behi bustertu, dekatea gazi finia, da, urrutu. Bai. Ha, bedarra, ifin usteltan lurre.